Neska bat, Leire izenekoa kaletik zijoala bere buruari galdetu zion. Zerk definitzen gaitu? Bere amarekin arropa denda batera joan zen eta pentsatutako galdera egin zion. Ama, zer definitzen gaitu? Nire ustez kolorea definitzen gaitu. Adibidez, mutilak kolore ilunak erabiltzen dute eta neska kolore argiak, nolabait arroxa. Bere etxera joaten da eta egongeran beraitarekin aurkitzen da. Aitari galdetzen dio. Zerk definitzen gaitu? Aitak hau erantzuten dio. Nire ustez lanbideak definitzen gaitu. Emakumeak lan batzuk dituzte eta gizonezkoak beste lan batzuk. Eta emakume batek gizonezko lan batean sartzen bada, diru gutxiago irabazten du. Bere logelara joan zen eta han bere arrebarekin topatu zen. Eta galdetu zion, zer definitzen gaitu? Arrebak hau erantzun zion. Nire ustez arropak definitzen gaitu. Neskek arropa estua erabili behar dute eta mutilik berriz zabala. Leirek bere arrebari esaten dio. Niri arropa zabala gustatzen zait. Kalera ateratzen da eta zinema bidera dijoenean bere lengusinarekin aurkitzen da. Galdera berdina egiten dio bere lengusinari. Zerk definitzen gaitu? Berak erantzuten diona hau da. Nire ustez kirolak definitzen gaitu. Kirol batzuk neskenak dira eta beste batzuk mutilenak. Indarrezko kirolak mutilenak dira eta nesken kirolak geldituagoak. Kaletik zijoala zebra paso batean itxaron behar zuen eta bere buruari galdetu zion. Zerk definitzen gaitu, baina oraingo honetan altuan esan zuen. Eta bapatean zerbait entzun zuen. Guk euk gara definitzen garenak. Begiratzean ikusi zuen aitona bat zela. Azkenik Leirek irribarre batekin erantzun zion.